Gaurkoan ez, Hemen ardoari buruz garrituko du hitz egiten, baina, bueno, pistatxo moduan erabili dut Bière de Garde izeneko hau. Honek bai ematen digula gaurko ardo motari buruzko informazioa. Hau tapoitxo hau ikusita eta ixteko erabitxi hau, badakizue, txampainari, edo beto esan apardunei buruz hitz egingo dugula gaurko saioan. Apardunak goikoan txampaina erabiltzen dugu hitz generiko bezala, baina karo, askotan ere horrek gaizki ulertuak ekarri ditzake, ze apardun guztia ez da txampan, eta komeni da beti ere gogoratzea nahiz eta goikoan hizkera kolokialean edo herrikoian, apardunei txampaina ditzen dilegun, komenigarria da beti ere, zentzu diren diferentziak goratzea, txampaina eta beste edari batzuen artean. Eta, gaurko saiotxoa horren inguruan eginen dugu. Nik orain aurkeztuko dizkizudan 3 apardun motak, demagun, egiteko era berdina dutela, 3 ere. Nahiz eta izenak desberdinak dituzten edo jatorri izendapenak desberdinak dituzten. Sortzen diren herrialdeak ere desberdinak direlako. Baina lehenik eta behin gogoratu dugu, apardunetan bi multzo handi ditugula, bata esan dezagun artifiziala direnak, karbonikoa garardoari, tabenetako garardoari bezala era endogeno batean sartzen saiona, horrelakoak egon badaudelako, normalean pertsilan eta igarriko dugu. Eta gerora, era natural batean sortzen dutena karbonikoak. Eta era natural batean sortzen duten ardoen artean, ardoen arteak edo ardoak, gutxi gora berak, gara ardoak berak jarraitzen duen metodologia berbera da. Hau da, gara ardo munduan segunda fermentazioen botella ezagutzen duzuenok, hori da txampaina, kaba, krematak eta aurkitu ditzazkegun apardun natural guztiak. Berezkoa dutena, endogenoa dutena, lehen esan duten, beste exogenoa dute, hauek endogenoa dute. Eran anaboliko baten egiten dute CO2-aren edo aniliko karbonikoaren integrazio hori ardoan. Beraz, garardoan berak egiten duen bezala. Eta hortan ere, 2 kategoria ditugu. Zabalena eta kalitate handiena duena, metodologia tradizionala deitzen dena da, horrela egiten dira txampainak, kabak eta beste zenbait apardun batzuk ere, txampainaren zera hori kopiatuaz. Eta gero Grand Bass izenekoa. Grand Bass esan nahi du edukinontzi handia, eta, esan behar dugu, bilak ere antzeko parekido direla, gertatzen dena, txampainetan eta beti botellan egiten dela bigarren fermentazio hori, eta Grand Bass izeneko horretan, zenbat 1000 litroko edukinontzia handietan egiten dela. Baina bietan ere, prozedura berdina da. Edukinontzi horretan edo botellatxo horietan, ardoa egin eta gero sartzen dugu beste azukre kantitate txiki bat, ardotan eta oraindik ere bizirik dagoen legamia horiek berriz ere pizteko, eta behin botella bera edo edukinontzia itxita dugularik, legami horiek azukrea jaten hasten diren heinean, botatzen duten karboniko guztia edukinontzian bertan atrapaturik gelditzeko. Eta hori denborarekin, likidoarekin integratzen da. Eta horrela lortzen ditugu, burbuilatxoa dituzten likidoak. Izan garardoak edo izan ardoak. Horretxegatik ere, askotan ere, txampainaren aurkikuntza Don Perignon famatu horri egosten zaio, eta esan beharra dago, Don Perignon hau bezala apeza zela,
Eta Mediterraneo aldeko apezekin alderatuta Don Perignon nahiko iparraldean bizitzela, Justo, Frantzia iparralde hortan, gaur eguneko Belgikarekin edo Baloniarekin mugan, eta garagardoa ohikoa den leku batekin kontaktuan. Eta, bigarren fermentazio hipoteian eta oso tradizionala eta beti-betikoa dugu Balonia alde horretan. Bertoko nekazariak eta gari batean garagardoa egiten zutenean, semetxo bat edo alabatxo bat izaten zutenean, normalean garagardoa egiten zuten eta boteiatxo bat egoten zuten, euren heldua konsideratzen zein urte horretan oparitzen ziotela. Beraz, haiek bai zirela, Pierre Descartes, gordetzeko garagardoak, edo gordetzeko egiten ziren garagardoak. Pentsa, 16 urte izan zitzaketen garagardoa ditugu. Eta txampainetan eta antzeko kontuak eta egiten direnez, ez dakit nik, ze izango zen lehenago oioa ala arrautza. Eta nire uste apalean, orain ardoaren eta gore mailako kategorizazio horretan dagoen ardori garestiena, ziurrenik garagardotik datorkigula. Beraz, gauzatxo horiek ere izan baditu. Eta lehenengoa esan dezagun txampainaren gertukoena izan zela. Hau da, krema bat. Krema da txampainaz aparte, Frantzian egiten diren beste apardun guztiek jasotzen duten izena. Hau da, krema bat da, guretzeko gutxi gora bera, Frantziako kaba bat. Baina, horako izenak asko daude. Herrialde bakoitzeko bat. Alemanian ere beste izen bat erabiltzen dute, orain ez dut gogoratzen. Eta Espainian, estatu espainolean kaba hitza erabiltzen dugu, Portugalen ere beste hitz badauka, Italian baita, eta bakoitzak tokian izen berezi bat jasotzen du. Beraz demagun gutxi gora bera, txampaina dagoela eta gero, txampainaren fama aprobetxatuaz beste lehengusu talde bat, gutxi gora bera, Europako herrialde ardozale edo produktu gile bakoitzeko. Eta Frantziakoak krema ditzen dira. Hemen probatu genuena eta imaginetan duzuena, Côte de Beauneko, hau da, Borgoñako krema bat izan duzen. Eta, txampainaren edo apardunen kontutxoei buruz hitz eginez, honek etiketa bitxi bat zuen eta esaten zuen Blanc de Blanc. Hau da, txuriz egindako txuria, edo txurizko txuria. Eta honek esan nahi du, Blanc de Blanc bat dela txuriz egindako ardo txuri bat. Kasu honetan, txampainetan, apardunetan bakarrik erabiltzen da. Eta hori esan nahi du. Borgoñakoa zan, honek esan nahi zuen, Pinot Noirrik eta ez zuela erabiltzen krema horrek. Beste batzuk, Blanc de Noir izango dira, eta horrek esan nahi du, matx txuriz aparte, matx beltzak ere eraman ditzakela, edo guztia ere matx beltzekin egina izan dela. Halakoak ditugunean, askotan, ardoa bera, ez zaigu guztiz txuria ertetzen, eta badukalako belo antzeko bat, arrosa antzekoa. Oso zurbila da, ez da askorik gertzen, baina horrek ere beti begiekin ere antzeman dezakegu, nahiz da, jarri ez, igual, apardun hori, izan duela matx beltzez egindako, osagin artean edo matxen artean beltzak egon direla, edo guztia ere beltzekin egina izan dela. Hori ja, kolore horren araberakoa izango da. Honek esan nahi du txampan guztiak txuriak bezala eginak izan direla. Gero, betiko moduan esaten dugu, botia txorritan horietan sartzen direla, prozesu luze bat bizi dutela,
lebadurarekin eta legamiarekin eta alkohola jaten duen, azukrea jaten duen einean, eta berriz ere botila hori karbonatatu egiten duen bitartean. Eta, hortxe badugu ere, nola, ikusiko zenituzten, Enrima izeneko formankuntza bat dute, tabloi batzutan eta tabloi horiek inklinatuz eta joaten dira, pixkanaka, legami bera, behin hil eta gero, justo botellatxoaren goietean edo puntatxoan pausatuz joan dadila, eta behin ja guztiz giratuta dugunean, egiten dioguna da puntatxo hori kongelatu, apurtu, eta zuzenean likidoa duen karboniko horrek legamia tapuitxo hori botatzen du, eta orduan beste botella batera pasatzen dugu, eta berriz izten dugu ja komertzializatzeko tapakiarekin. Eta hortan ere, normalean txampak guztiak beste likidotxo bat sartzen diote, etxearen sekretua dena, eta horri ditzen zaio likor de expedición. Esaten dute hori da pusketxo bat txampainari pertsonalitatea edo emango diona. Eta ja, normalean, bederatzi hilabetez hori jatorri izendapenaren arabera, hau adibidez, 12 hilabetez egon zen kriantza egiten, kriantza prozedura hori eta gero, irten nengo zaigu ja merkatura. Hau, aldatu egiten da, jatorri izendapenetik izendapenera, eta txampainetan ja minimo batzuk normalean jartzen dituzte, baina gero bakoitza bere kontutxoak eta egiten ditu. Eta, krematarekin hasi ginen, gero ere, enaiz kontu egiten sartuko, baina txampainetan ere gertatzen da, karbonikoa duenez, katetan edo daztaketetan beste kontutxo bat izan behar dugula kontutan, igual ez ditu hainbeste mugitzen, burbuilatxoa bai dute, eta horietan ere fikatu behar garelako. Aparduraren kalitatea aparrean egongo da, inoiz. Bai ardoan, baina baita ere aparrean. Burbuilatxoaren horretan ere erlazio zuzena duka, burbuilatxoa zenbat eta txikiago izan, are eta zaten zaio korona, are eta korona seinduagoa edo egingo du, eta hori kalitate ezaugarri nabarmena da txampainetan. Koro horrek zenbat eta gehiago aguantatu, edo iraun, kopatxoan, are eta kalitate handiagoko apardun baten aurrean egongo gara. Eta hori oso kontutan hartzekoa da txampen kontuetan eta apardun kontuetan. Beraz, erakusten dizuet nola burbuilatxoak eta nola igotzen diren, batzuk igual okerrantzean igotzen dira, eta bestea zuzen, eta zenbat eta burbuilatxoi fila gehiago eta horiek ere eleganteak izan, areta kalitate handiagoa. Txampainetan egia esateko oso bisualak dira eta ikuspenaren garrantzia areagotzen du olako ardoetan. Eta hauek ardo txuriak dira, freskoak eta garratzak. Eta horretxegatik ere, likor de expedición horretan, azukre puntu batera aurkitu ditzakegu, eta segun eta zenbat azukre sartzen diogun, zerotik hori ja legea markatzen du jatorri izendapen bakoitzean, ditugu hori extra brut, semiseko eta horako kontutxun. Apardunak ditzakegu, euren azukre kantitatearen arabera, janari bat aperitibo bezala, janari horreko edari bezala, estraterretarako, hau da, aserako zizkamizka horietarako, lehenengo platerrarentzako, bigarren platerrarentzako, izan arraia, izan aragila, eta postreetarako baita. Orduan, printzipioz, apardunak dira, ardo munduan, heterogeneoak, bersatilen diren ardoak, eta, gurean ez gaude bat ere ohituta. Baina Katalunian dela eta joten bagara, berton ohitura dute potioa edo kontu guztiak kabarekin egiteko, eta ez da bat ere ideia txarra niretzako
nik maite ditudan bi edari horiek ustartzen ditu, alde batetik ardoa eta bestetik garardoa, beraz, hori da, aukeratu beharrean, bat eta bestearen artean, txampaina, apardunak aukeratuko nituzte, eta egia esateko, apardun bat balio du edozein janaritarako. Hori kontutan izan. Bueno, kremata, gero ja, orduan bai, txampainara pasatu ginen, hoi dira originalak, hoi dira famarik handia dutena, eta etxe txiki batekoa zen, bodega txiki batekoa, upategi txiki batekoa, Germain Breton, eta brut zen, esan extra brut, hau da ez zen esikuena, txampainen kategorizazio horretan edo aparduen kategorizazio horretan ez zen sikuena, azukre gutxien zuena. Eta bueno, honek 24 hilabeteko, besteak kremata zuenak, baino doblia zakan kriantza. Eta hemen esan behar dugu, txampaina fama handiena lortu duela, baina egia esateko mundu mailan fama eta eman dioten etxe handie, Dom Perignon edo Mun edo, ez dakit, jende guztiak pelikuletan eta ikusten ditugun txampain guzti hauek, egia esateko txampainaren munduan kalitate gutxien izango dutenak direla. Ez dut esaten ardo txarrak direnik, baina egia esateko etxe txikiek askoz ere mimo handiagoarekin eta zentzu handiagoarekin egiten dute ardoa, kasu honetan txampaina. Eta etxe handiek hainbesteko fama izan badute marketing kontuengatik delako. Kristoren dirutzak gastatzen dituzte, eta horretxegatik dira hain garestiak. Horrek esan nahi du, noizbait txampainako zonaldera. Txampaina joaten bazarete, upategi bat bizitatzea aurritzen bazaizue, ez dara negozio txarra, handik pare bat, lau, bost, alditu zuen botila guztiak erostea, gero familiarteko edo operitzeko edo bai eta saltzeko. Ze egia esateko ez dira ingarestiak, eta kalitatea goian dute. Oia brut bat zen, aurreko atalean jerezari buruz ditzen genuen, eta honek ere sudurrean eta jerezatuen likore puntu hori eta bazuen baita. Gainera 2 urteko kriantza zuen berak, eta likore puntu hori ere likorte espedizion deituriko, atera baino lehenagoko etxeko familiako sekreto horretxek ematen diola. Izan daiteke ardo zahar bat, bodegako edo upategiko aspaldiko beste ardo bat, edo izan daiteke baita ere, koinak bat edo etxe bakoitzak sekretu oso gogoetzen du errezeta hori. Eta, hirugarrena, Frantzian esan dugu kremata diala txampain ez denaren izena jasotzen duten apardun guztiak, eta Estatu Espainolean kaba jatorri izendapenaren barruan daude. Eta asko pentsatuko duzue kaba Kataluniako jatorri izendapen bat dela, baina ez. Kaba Estatu Espainol guztia jasotzen du. Eta ohikoa da, ohikoa ez, baina izan daiteke beste jatorri izendapen, beste lurralde batzuetan egiten dena. Hau da, kaba gehien gehientsuena, bodega opategi gehientsuena Katalunia aldean ditugu, baina baditugu baita Rioja jatorri izendapenaren barruan dauden upategia gero ere kaba jatorri izendapenaren barruan daudena, eta beraz, aparduna kaba jatorri izendapenaren barruan ateratzen dutenak. Bestela, hori txakoliari gertatzen zaio, adibidez, txakoliko upategiek ez daude nidakidara, ez daude kaba jatorri izendapenean sartuta, eta beraiek batzuk ateratzen dute aparduna, baina ezin diote kaba ditu. Hemen euskera hitz egiten dugunez, aparduna jarri eta hola ulertzen gara, baina kaba izena ezin diote jarri. Eta Errioxan ere, ez pasaude sartuta kaba jatorri izendapenean, ez da ere, nahiz da, ditu beharko zinioke beste izen batekin, vino espumoso.
Baina, bino espumoso ez da kabaren, ez dauka kabaren erakargarrik. Bino espumoso badirudi dela, baterakin nondik ekarritako ardoa. Eta gero baita ere, diruari so, edo begira, almendralejon egiten dira baita ere kabak, eta merkeenako jitzik dira, eta kalitatez ez daude bat ere txarto. Beraz, nik uste merezi duela almendralejon gauza elegante bat erostea, oso garesti zaizue aterako, eta oietxeke erabiltzea zera gabonetako kontu guztietan. Eta, esaten nuenez, hirugarrena, ez dakit izan dudan, eta esan bat dut, gaizki izan dut, etzan kaba bat. Katalunialdekoa bai, aparduna bai, baina berriki, dela 5 urte bat, kaba jatorri izendapenetik ateratako zenbaitzu upategi oso famaturen klub berri bat da. Eta klub berri hori deitzen da Corpinat. Eta esaten dizudanez, honek jasotzen ditu, ez dakit, garai batean kaba jatorri izendapenean barruan zauden, ez handienak zoieko dorniu eta frexenet dira, baina bai prestigio handiena zuten 6, 7, 8 bat upategi. Horien eta nik uste Jube ikamzere joan zela, kabatik, eta, guk kasu honetan, Rekaredo izeneko upategiko ardoa hartu genuen, Infinit izenekoa, eta jatorri izendapena Corpinat. Beraz hemen ere, jatorri izendapena ditu eta gero klub pribatuak. Eta kasu honetan, Corpinat klub pribatu bat. Klub pribatuetan eta jatorri izendapenetan begiratu bat duguna da zeintzu diren pliegoak. Hau da, pliegoak esan nahi dut nola lan egiten duten. Ez dakite, zera binedo euskaraz, masti bakoitzeko zelako errendimenduak ateratzen dituzten, zenbat landare dituzten hektaria bakoitzeko, nola jasotzen duten mahatxa, eta lako kontuak, eduki gaitu kontuan. Hortan, zenbat eta exigenteago izan, orduan bai egongo dela kalitatea erlazionatuta, baina marketingari lotuta badin eta badago txampainetan bezala, edo Grandes Pagos de España bezalako klub pribatuetan, orduan Corpinat adibidez, hontan nahiko zera da, egizalea esango da, zait ateratzen ez da erderaz ere hitza. Hau da, Corpinatek bai egiten duela gauza bat oso ona eta oso argigarria txampain mundutan. Ze txampanak, apardunak, ustarik gabeko ardoak dira. Berez, usta ezberdinetako ardoak izaten dira, egia da, batzuk milesime izena izaten dutenak, eta hori normalen esan nahi du urte bateko mahatxez egindako ardoa dela bakarrik, baina kasu ginenetan, ez dakit, nik orain ez dugu goratzen, baina mahatxa edo ardoak eurak gorde egiten dira, eta gero nahastu. Eta hola egiten ateratzen dituzte euren apardunak. Eta ez kontu horri begira. Baina bai da, egia da, txampainak gazte hartu behar direla. Egia da, izan dezaketela, kriantza edo dana delakoa. Baina behin, azkenengo likori hori botatzen digunean, azkenengoz botila bat estaltzen dugunean, hor jada, nola bitere, hortik aurrera, zenbat eta denbora gehiago pasatu, ardoak berak gaz hori galtzen joaten da. Eta horretxegatik esaten dugu, txampan bat, edo apardun bat hartu behar dela ahalik eta gazteen, ez gazteen kriantzarik ez duelako. Baizik eta azkenengo degoi hori egin eta gero, azkenengo tapoki hori jarri eta gero, ja denbora hasten da kontatzen, eta zenbat eta denbora gehiago iragan supermerkatuan edo bodega baten,
propietate asko galtzen ditu. Propietateak kasu honetan, bisitasun hori dagokionean. Eta korpinatek bai egiten duela, azkenengo tapauki hori jarri dioten, eguneko fetxa jarri, data jarri. Horrela zu badakizu, erosten duzunean, zehazki ardo horrek zenbateko luzera edo zenbat denbora egon den merkatuan edo bodegan edo dendan edo danadakoan. Orduan zu badakizu, urte bat badaraman geldirik edo 2 urte edo 6 hilabete. Hortan bai, dira ardoak edo dira apardunak, nik supatzen 20 eurotik gora egongo direnak edo 25 edo 30, Nik garai bateko erreferentziak aritzen ditut eta garai hartan oraindik ere Covidik eta esan izan eta petrolioa ere zen gaur egunean dagoen bezain garesti. Orduan, izango dira 30-tik gora igotzen diren ardoak eta horietan bai edo bai, halako dirutza gastatzen badugu apardun batean, jakin behar dugu bai ala bai, noiztik dagoen ardo hori komertzializatuta. Azkenengoz tapaukia, likor de espedizion hori noiztik jarri zioten. Orduan hasten bai da, ardo hori pixkanaka kaltetzen edo indar galtzen. Eta 30 euro gastatzen baditugu, jakin behar dugu zehazki ardo horrek zenbateko bizia duen. Horretxegatik, korpinat, egia da, garestiak izango direla, baina horretan bai eman diotela kalitateari goren maila bat, eta hori azken finean, hau katalana dira, euren produktuan guztizko konfiantza dutelako, eta horrela demostratzen dute. Ordu erdiko txapatxoa, hemen, metodo tradizionalean, hau da, Balonia aldean, anoikoa den, segunda fermentazioen botella horren antzeko egiten diren ardoen hiru adibide, eta gero goratu baita ere, Gran Pass izeneko beste kategorizazio hori dugula baita. Horrelakoak dira, edo horrela egiten dira, adibidez, Horin dela ere, 6-7 urten famatu egin ziren moskatuak. Ez merkatu nazionala hiltzen direna, baizik eta Venezia aldean edo, ez dakite moskatuan nongoa den, baina Italia iparraldean egiten diren moskatuak, horiek ardo honez eta gero Gran Pass izeneko zera horiekin egindakoa dira. Onartekoko txorekin guztiak eta urren artio! Ardo gorri nafarra, ardoriko berena,